Londresek datorren astean sakatuko du botoia ofizialki Erresuma Batua Europako Batasunatik ateratzeko. Banaketa prozesua golatu handia sortuko du eta txipristinak Euskal Herrira geratuko dira, bai bentzat arrantzara eta nekazaritzara. Brexit gogorarekin arrantzare europarrak ezingo lirateke sartu Erresuma Batuko uretan. Pardon, sektoreak tentuz negoziatzeko eskatu dio Bruselari, 6.100 lanpostu edo gutxora bera desegin daitezkelako. Euskal arrantzareek ere bakatak ezka, baina hango uretan sartzea baino gehiago arduratzen ditu arrankuotak galtzeak. Hori da. Bestetik, Brexitak nekazaritzen ere eragingo du. Londres joateak 5% txikituko luke, nekazaritza politika bateratuko dirua. Euskal laborariek adibidez urtean 220 milioi € inguru jasotzen dituzte aurrekontu horietatik. Bai, nolaren ere lasaitasun mezua mandu Euskal Herriko laborantza ganberak. Brexitak ez duelako esan nahi laguntzak automatikoki txikituko direnek. Nafarroko herriberan ere atezuan daude. Zer gertatuko zai, barazki ugari esportatzen baitu duzte Erresuma Batura. Bruselak eta Londresek 2 urte dauzkate, dibortzia negoziatzeko. Negoziaketa horiek erabakigarriak izango dira, bi aldeen arteko merkataritza harremanak hobeto edo kerrago bideratzeko. Beso borroka horren arabera, jakingo dugu, zenbateraino guztiko diren, hemengo nekazariak eta arrantzaleak, olatu horren kaltetan.